Eta Yves Salaberrixalak gutxienez 3 astez geldirik egon beharko du. 4 zentimetroko edema du hankan eta ustura zenbatekoa den ez da ikusten. Jon Jaunarenak hartuko du haren tokia Barriolaren ondoan. Erresonantzia egin berriaren emaitzak eskuan hartuta, kopetiluntzen Xala gaur eguerdian Baionan. Hor biceps femoralan, pues hori ez, dago rotura de fibras. Haragietena izan da 21 egun geldirik, hilabete beharko du zuriz berriro janzteko. 3-4 aste beden, pues lasai behar dut etxen egon ez. Pena ikaragarria, baina, bueno, hola da, eta guain 3 aste etxen horrebituta, baina, bueno, bakigu ez, kirola hola da, eta bueno, hori behar da bizi ez. Xalaren lesioa gutxi ez eta ezkurdiak ere 3-4 aste eman beharko ditu bajan sorbaldan mina hartu eta gero. Jaunarenak hartuko du Xalaren tokia binakako txapelketan, 2 leitzar beraz elkarrekin. Jaunarenak Barriolarekin egin zuen hain justu debuta profesionaletan 2010ko abenduan.